Euskara galdutako Nafarroa. Titulu hona izan ziteke. Ba, ez dugu kerrena. Nafarroak eitu bintzat. Galdutako hori aurkitzea bestea daike. Lan honekin ez duk errez izango. Jego altzen ez bagara? Berago, seguru ezetz. Oain, bilatu egin behar, Ebro aldean Euskara. Izan ere, bastanetik hasi gaituk. Bastandarra? Buenos Airesko dialektoa. Zer gaiz? Bonaparteren aduk hori. Bizkaitarrak ere bastandarra hitz eginez, itzultzen omen dituen Ameriketatik. Egitan. Hemen askotin bezala, telebista, eskola eta egonadatik ere, eutsi egiten ziotek Euskarari. Bueno, agian, lotza pixka bat ere bai, oindik. Hoi bintzat ez ditek Buenos Airesaino joan beharko bastantara ikastera, Auskalo, jakinen behar, nolango plangintza eskolarra suertatu zaien. En la concentración de Irurzun tenemos unos 700 alumnos que vienen de 44 pueblos. Los valles de Goñi, Ollo, Imoz, Araquil y Zagulina. En cuanto al euskera, nos preocupa el Valle de Imoz, en que hay un porcentaje de un 90% vascoparlantes ya de nacimiento. Bastanen ondo izango dituk, baina Irurzunen berriz. Bailara guztiak bateratzen badituzte, az euskalduntzea. Esan, abi, zure adekuak Gazteago eskituko zako. Ez, desde luego. Baina, erranduna, hemen zarrek egiten du euskera, bai. Baina, gaztek ez dute egiten euskera. Eta gaztek, guk euskera zoraten badiegu zerbait ere, guk erderaz kontestatzen diu, eta guk ere, seitu beharko hoi erderaz. Zarre, bai, elkarren artean beti euskera izaten gara. Baina, gazteken erderaz seitu beharko dugu guk ere, seitzeko zaik. Ze adinekoak mintzatzen dira erderaz? Ze adinekoak, 40 urtete berakoak. 40 urte, de 40 años para abajo. Nire adinekoa bai, nitaz gaztea hoia ez. Osain oraino gaude 50 euskaldunak, baina zaharrak denak eta utzi dute mintzatzera. Bai, badute 60 urte eta 80, hala, eta utzi dute. Badakite, baina ez mintzatzen. Es un poco emocionante para mí hablar de esto, precisamente, de mi madre, que fue la última que habló el vasco. Con ella ya se acabó, porque eran 3 primas que hablaban y ya cuando murieron las otras, antes que ella, me decía, ya no puedo hablar con nadie el vasco. Y claro, ya, pues, recuerdo muchas cosas, pero entre ellas un villancico que cantaba, Adi 5 aurrek igaz kantatzera. Hemen euskaraz ekitenak emakumezkoak ituen denak harritzekoa duk. Dirudienez, erurtetan Aragoi aldera jotzen ziaten gizonek hartaldekin, eta horreat izango ban. Irudi horiek ikustean norbaitek pentsa dezake Iruña edo zein herri erdalduna dela. Baina ez da hala. Geuk dakigunetik beti bi hizkuntzazko hiriburua izan du da. Bi hizkuntzako herrialde bateko hiriburua hain zuzen ere. Baina gaur Iruñan egiten da dana erdaraz bakarrik egiten da. Pentsa eta ematen dizkiguten gauza guztiak erdaraz bakarrik ematen eta pentsa egiten dizkigute. Nun sartu ote dugu isildua dugun geure hizkuntzik jatorrena ba.
Eta benetan, ek sinisten alduk hemen sekulan euskaraz egin denik? Nik etzekiat, baina 1775 urtean, Gaspar de Miranda obispoaren dekretu batek dionez, euskerak obispaduaren 3/2 baino gehiago hartzen omen zizkien. Alderdi hauetan, ezagutzen dugu euskara. Eta badakigu euskaldunen hizkuntza euskara dela. Eta maite izaten dugu, ia danok batez ere gazteen artean. Tafallako ikastolako guraso elkartekoa naiz. Lehengo urtean, 75 haur genituen ikastolan. Aurten, 85. Pizkanaka bertako irakasleak ere sortzen ari dira, bai ikastolan eta bai gau eskolan. Lurraldetan izen euskaldunak dira asko eta oso garbiak gainera. Esate baterako Bihurko esaten dugu eta Danodi esaten dute Bihurkora nihua. Eskubilosa, Garañango, oso izpolita da, Goraño, Narkue, Txabera, Etxebera bezala, eta beste asko. Elkarrizketako izarek ere badira asko. 70 baino gehiago bildu dituz nik. Eta badakit asko gehiago izango direla. Esate baterako askotan esaten da hemen, que poca ardura tienes. Bete de aquí baldarra. Tan marrusqueado el gato. Es muy charro, txar. Zuak, txinpartak botak zean, hemen txustak esaten dugu. Zuberoan bezala eta erronkarin bezala, txustak. Inbiriaren ordez, tirria. Mutil batek eskuak zikinez beteak ekartzean, amak esaten dio, etorri, te lavaré las manos, las tienes enciquiñadas, completamente enciquiñadas. Rio Ebro. Motilok, hementxe bukatzen dek Euskal Herria. Eta pelikula,